Hola, egunon. Gaur digestio aparatuari buruz hitz egingo dizuegu. Ahotik mastikatu eta txikitu egiten da. Gero este gorritik pasatzen da eta urdailera joaten da. Hau urdaila da eta bere lana janaria masa bihurtzea da eta urdailetik hestemearrera doa. Hestemearra behar duna leku guztietatik banatzen du, baina ez duna behar esteloditik jarraitzen du. Esteloditik uzkirateratzen da eta kaka bihurtzen da. Oso ondo.